Urriaren 5-tik 20 bitarte, jardunaldi oso interesgarriak ospatzen ari dira Alde Zaharraren birsorkuntzaren inguruan, izan ere hori da bere izenburua, eta Navarraldeko zuzendaria den Angel Rekalde dugu gaur gurekin kolaboratzailea xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, ondo. Orain dela asko ez ginela Bueno, beti dago olako salsan bat gustora, ona etortzeko eta hitz egiteko, olako solasaldi bat izateko. Bai, ez arete geldirik egoten, Segia esan, salsa asko dauzkagu. Eta nahiko interesgarria beti bezala, baina bai, azalduguzu, bai. Bai, igual beste plano baten, normalean gehiago igual egiten dugu historia, memoria eta olako gauzak, eta, bueno, oraingo jardunaldia beste hildo batetik dator, baina, funtsean gauza bera, ez? Gu asko lantzen dugu kontzeptu bat eta da ondarea, oso orokorra, eta hor sartzen dira memoria, baita ere, arkitektura, lurraldea eta abartabarrez, ondarea zer den, patrimonio badakigu, ez? Eta hor sartzen da. Eta baita ere urtea daramagu jorratzen, eta konturatu geha batzutan olako kontzeptuak handiak direla, eta jendentzako igual abstrakto egiak. Eta orduan gogoeta hori egin genuen, zeratik ez dugu eramaten punto zehatz batea, jendea hurbil sentitzeko, ulertzeko eta ikusteko, ez gertutik. Eta, gogoeta hortan etpesatu duen, gizun dagoen gaur egun gori-gorian eta hori, Alde Zaharretan. Alde Zaharrak dira hirien, nolabiteko aurpegi familiarra, ez? Eta hor dago, udaletxea, jauregiak, baina baita ere ez bakarrik olako ondare monumentala eta monumentoak eta baizik eta jendearen jaiak, errito sozialak, olako gauzak, ohiturak, plazak, gaztetxeak, denetatik dago, ez? Bizitza, hirien bizitza gehien bat hor dago zentratuta. Eta hor ondare pila dago. Eta, gaur egun, konturatu ginen, gu daukagu gure identitatea, gure memoria gure ez dakit zer, baina orain globalizazioarekin hor dago kriston presioa, ez? Presio desberdinak, alde guztiak, urbanismoa. Hemen daukagu, hotel bat jarri nahi dugu. Hor dago, jauregi bat, zarkituta, bota eta hotela. Auzokideen, elkarteak, konfliktoak, gazteak, espekulazioa, komerzianteen, eta jartzen duten frankizia bat, bertako komerziante bat, kanpora. Plano guztietan hor daude. Eta orduan, hori da, oraingo gaia, ez? Hartu, olako gaiak, olako ondaren espresioak, eta ikusi ze gertatzen den, ze presioa daude, ze joerak, eta hor sartzen da turismoa, globalizazioa, espekulazioa, dana. Eta hor daukagu salsa handia. Eta turismoari dagokionez, ez da justu hori saltzen azkenean hiriaren nortasuna Alde Zaharraren bidez, edo zer gertatzen da turismoarekin? Bai, esan duzu, nahiko hori da espresio bat, baina bai, saltzen da. Gaur egun turismoa da, diru kontu sarrera oso importantea, orduan, baina batzuentzat, ez hiriarentzat, baina batzuetan esaten da, hori doainik, badago esaldi bat, ez? Zer doainik eskaintzen dizutenean, zuzera produktua, ez? Eta kasu honetan garbi da. Zure hiriarekin negozioa egiten ari da batzuk. Eta, horren ordez, saltzen da hiria. Etortzen dira turistak, eta horretarako tabernak, olako dendak eta hori. Baina, horren truke, ordaintzen duzu, zu jun beharra, prezioak gora. Komerzioak, zu normalean hiri baten dazkazu, zu familientzako komerzioak. Ez, horren ordez, jatetxeak eta turistentzako. Ordaintzen da. Bai, azkenean ordezkatzen da benetako bizimodua, ez? Hoxe. Bai. Oso ondo, ulertu duzu ideia. Ze hori da, azken finean, ordezkatzen da. Eta, orduan gelditzen da, nolabiteko hiri postiza. Hori da, hain zuzen, ponentzia nagusia, Manuel Delgado kontatuko dut. Gaur egun, Venezia bezalako hirietan eta Paris eta hori, olako hiri faltsuak, oso ederrak eta hori saldu dira, baina, jendea desagertzen ari da horren atzetik. Bai, produktu bat eraikitzen da. Oia. Eta hori esandakoa pasaren astean hasi egin ziren, eta nola orain arte zer moduz?
Horien arte oso gustora, baina bueno, hasi besterik ez dugu egin. Egia esan, hasi ginen ideia batekin, baina gero egitaragua, ideiak eta formak eta zer egin eta nola egin eta bar, eta bueno, pixka korapilatu zaigu, eta bueno, hasi ginen, Tutera, lehen da biziko, Tutera baita ere hiri Nafarra, eta bere Aldezar nahiko potente dauka, nortasun handikoa, ez? Han egon ginen, eta juderia, eta ez dakiz zer, la Casa del Almirante, gauza asko, eta berek ere badaukate bere ondarea eta bere gogoeta, beste plano baten. Hiri bakoitzean egoera desberdina da. Toki batzutan, adibidez, Barcelonan, kriston hori esateko datuak ikusten, ez agertzen ziren, Sagrada Familia katedrala horren inguruan bizira 20.000 biztanle. Eta urte baten, igual sartzen dira 9 milioi bisitante bertakoak. Ez daukate egiturarik, ez daukate nola bizi, ez daukate espaziorik, ez da, inbasio totala. Hori da egoera bat. Tutera beste bat, Iruña beste bat, Donosti beste bat, bakoitza badauka bere kuadro propioa, ez? Hori aztertzeko eta hori. Orduan, Tuteran egin genuen olako mainguru bat, eta han azaldu zen gutxi gora bera. Gogoeta hau, eta gero beraiek ze kaso berezia daukaten. Beraiek daukate oso ondare interesantea, baina ez dago batere landuta. Ematen du hiri bezala, bigarren mailako herria dela, eta kejatzen ziren plan hortan, ez? Ez turismo aurrean, baina beste plano batzutan, ez dela lantzen, eta hori, eta aberastasun eta hori. Hori Tuterakoa. Gero hortaz aparte, bestelako gauzak dauzkagu bisita gidatuak, datorren asterako, hori egia da, bai euskeraz eta bai erderaz, uste, 16an eta 18an direla, bi bisita. Baina gero erakusketa bat, Iruñako irudi zarrekin, argazkiekin, baina orduan konturatzen gara, mende baten nola Aldezar bat aldatu dan. Eta horrek ematen digu kontzientzia, olako aldaketak etengabe eta nahiko bizkor ematen ari direla, hori erakusketa. Gero baita ere emanaldi bat eman genuen, dokumental bat oso interesantea, hor bai Barcelona, hor bai turismoan zentratuta, gai hauetan turismo da komponente bat, da faktore bat, baina ez da bakarra, hemen askoz gehiago, globalizazio bere osotasunean, baina baita ere gizartearen ondarearen presioak eta hori urbanismoa eta hori. Eta orduan, turismoa jarri genuen jendea konturatzeko, kanpotik, sistemikoki, ze presio izan dezakegun, izan daiteken. Atalde ezberdinak, konturatzen zen. Eta gero ja, ailegatuko gineake, jardunaldi nagusira, hori 19 eta 20an izango dela, Zibikanen, hemen Iruñean, hori bai, hor zentratuta dago, eta hor izango zen, gehiago formato kongreso klasikoa, lehen da bizi Manuel Delgado, lehen esan duzena, Ciudades Postizas edo hori, katalana, antropologo sozial, eta oso tipo, ezaguna eta jantzia. Eta gero jaurrengo gunean, ponentziak, ponente desberdinekin, arkitektoak, soziologoak, historialariak, atal desberdinetatik nola ikusten dugun gaia. Eta gero badago atal azkenean mainguru bat, eta gai hau, hori, baina jenden artean, olako eztabaida baten, ez? Eta egin duguna da, soziologo bat jarri moderatzaile gisa, Carlos Vilches, antolatzen lagundu diguna, oso tipo azkarrata hori, baina berarekin jarri dugu debatitzeko arkitekto bat, turismoko teknikari bat, bulegoko zuzendaria, Aitziber Imizkoz, Edoi Etxarte, agente kulturala, Katakraken dagon muitzen den mutila, eta gero auzokideen ordezkari bat, ez? Eta udaletxeko ordezkari bat baita ere hau aurrea, zer beraiek ere asko daukate esateko, eta kontrasan hauetan aberse esaten duten, eztabaida polita izango da. Bai, ikuspegi askotatik ikusteko azkenean, ez? Bai, esker dena dago salsa, eta gehiago, baina behintzat hurbilenak, ez? Hauzagideak, gazteak ere gustatuko litzaiguke, baina esker dena ezin da. Gaztetxea aipatu egin duzu lehen, bai. Bai, baina ez dakit egongo diren, baina behintzat mailan, esker 4-5 persona berez ustez 6 egongo direla gehiegi. Nahiko, baina, oraindik
posible da. Eta jardueren aldetik ere, nahiko anitza mainguruak, hitzaldiak, erakusketa. Bai. Formato desberdinak horregatik esaten dut, hasi ginela ideia batekin, baina gero hau egin daiteke, beste egin daiteke, batek proposatzen dizut. Bueno, azkenean nahiko, baina gustora egia esan, ze adibidez erakusketa guretzat zan, bueno, nola erakusten diogu jendeari, ze guzti hau da oso teorikoa, oso hola, ez? Nola erakusten diogu jendeari, hau jarriko dugu, eta gero kontuetu geha, gauza simpleena, kriston arrakasta eta jendea pasa, ze berez, olako irudi zarrak eta hori oso erakargarriak dira, jendeari gustatzen zaizkio, eta ez daukate komplikazio, eta jendea konturatu gabe, arrazea daukate, ze gauza bitxia, eta ez dakiz, eta bueno, hori da, ez. Izan ere, fenomeno hau, leku askotan, Bartzelona aipatu egin duzu ere, jardunaldiak Nafarroan gauzatuko dira edo gauzatzen ari dira. Bai. Baina ekarriko dugu toki desberdinetatik, ez? Esaten jende, adibidez, Bartzelonatik antropologo soziala, baina baita ere historiako museoko zuzendaria de Ciudad de Barcelona, ez? Joan Roca. Bera kontatuko digu, olako gaia baita ere museoen perspektibatik. Hor ere, badago, ondarea eta beraiek teknikaria dira, eta hor oso zentratuta, ez? Bueno, aberse esaten digun baita ere, ez? Bartzelona hor daukagu oso gertu, azken finean mundu mailan Bartzelona da referentzia bat, eta oso gertu daukagu, oso interesantea. Baina baita ere, daukagu Donostitik etorriko da, Iruñeko kasua jorratuko dugu, zuzenean, udaletxea jarriko dugu, eta baita ere mai inguru hau Iruñan zentratuta dago. Gero Tutera, gero Donosti, gero Bilbo, dena kontutan izango da. Baina, bueno, zentratuta gaude Iruña, eta neurri baten baita ere ez bakarrik Iruñan. Nik esango nuke, Nafarroa garaian, ze baita ere Tutera, Koreian ere zeo zer egingo dugu, gauzasko. Eta argazkiak bezalako baliabideetaz gain ere, pasaizoak eta anekdotak daude ere horren bitartez gaian nahiko ongi ulertzeko, ez? Bai, egia esan gaia dauzka alde asko, eta bueno, badago anekdota txiki bat, pixkatolako gauzak kokatzeko, uda hontan gertatu zen Donostin, ez? Donostin gaur egun turismoa sartzen ari da, ez Barcelonan bezain beste, baina bai, hildo hortatik doa, ez? Eta, bueno, Donostin ospatzen da, edo gogoratzen da, gertaera bat, orain dela 100 urte errezen, eta badago nolabiteko zeremonia horren arira, ez? Eta da, egun hortan, gauean, 12 eta itzaltzen dira argiak, kale hortan, 31 de agosto, famatua, eta jendea, bertako, auzokideak eta hori, ateratzen dira balkoitara, kandeleekin eta hori, eta egiten da olako efektoa, ez, dena itzalien, eta argiekin, ez? 10 minutu eta punto. Ez hori gogoratzeko. Ze gero horren inguruan badago astebetea, hitzaldiak, baina olako rito soziala egiten da. Herri ekimena edo... Bai, hori aspalditik, urte batzuk eta hori, eta gauza erresa da, baina jendea parte hartzen du. Aurten, gauza bera egin da, udaletxeak itzali ditu argiak, eta ez egon jenderik. Ezke bertako jendea ez dago, turismo, bertako jendea junda, prezioak gillo, etxeak saldu, turismorako, dira alkirrerreko etxeak, jendea ez, kaleko jendea turistak ziren ez bertakoak, inor ez zuen metxerorik edo piztu, eta jendea bezer da, eta atera zituzten argirik gabe, mugikorrak, eta jendea bezer gertatzen da, aberian bat, eta desastre, errito soziala desagertuta, populazioa desagertzen delako. Horratzean konturatzen dela, ez da bakarrik, olako memoria desagertzen dela, baizik eta baita ere, populazioa, etxeen prezioak, baita ere turismoaren egitura, turismoa ez, komertzioaren egitura erabat aldatu da, ze hor jakale hortan tabernak besterik ez daude, hor dena ikusten, anekdota txoro bada, baina atzetik dagoen pentsatzekoa. Bai, ospakizun bat ere gutxiago eta horrekin historiaren atal bat, ez? Horri buruz hitz egiteko aukera hori kendu egiten du. Bai. Hiriaren memoria pentsatzen Donostin. Donostin desagertu zen hiria, orain dela 100 urte, eta gaurko hiria oso berria da. Esan dezakegun, nolabaitek jatorria dela, gaurko hiriaren jatorria 100 urte dauzka, eta nun, hor kokatuta. Hori, kendu digute. Da, anekdota txiki bat, baina hor ikusten dugu ze gertatzen ari da. Eta esaten ez dut, ez? Hori da alde sistemikoa.
Hor, adibidez, orain dela urte batzuk beste plano baten, baita ere jorratu genuen gai hau, Iruñean, hemen ondare oso potente izan da, Iruña izan da Baskoien hiriburua, mendetan erresuma baten burua, eta hemen ondarea oso esanguratsua da, ez? Erregen jauregia, hau bestea, Gaztelu plaza enparantza, eta bar. Eta hor, kudeaketa, ondare horren kudeaketa, udaletxen aldetik eta gobernuaren aldetik, nahiko triste izan zen. Osea, alde batetik daukagu joera sistemikoa, baina baita ere politikoki ze kudeaketa egiten den, eta gero ekonomikoki, prezioa, gauza asko daude. Kasu honetan, jardunaldiei dagokienez, babes instituzionala jaso duzue? Bai, egia esan antolakuntzaldetik oso gustora gaude, Zibikanen laguntza dugulako, Fundación Caja Navarrak laguntza eman digulako, eta laguntza horrekin hasi ginen, eta gainera lokalak eta baina baita ere, Institución Príncipe de Viana, baita ere laguntza ematen digu. Beste aldetik baita ere, bestelako taldea dauzkagu hor ondoan, adibidez, Diario Noticias baita ere kolaboratzailea da, eta horrek laguntzen digu, gauzak zabaltzen eta sozializatzen. Baina, instituzioen aldetik kasu honetan oso gustora gaude, gustora eta oso kritikoak izan gara beste batzutan, esan behar da, laguntzen digutenean, kasu honetan egia esan, gaia denei ikutu die, eta konturatu geha badagola sensibilidade. Nire ustez dena gaude kezkatuta. Ikuspuntu desberdinetatik, baina, beste anekdota bezala, elkarte batetik, auzo elkarte batetik ez deitu dute, guk ere nahi degula, zergatik ez diguz. Ez denetara ez gara llegatzen, baina, atea irekita dago, baina konturatzen geha alde guztietatik, interesa eta borondate badagola, behintzat jorratzeko, gogoeta hau egiteko. Bai, errealidade bat dela eta, pentsatzekoa. Eta orduan, honen atzean dago noski Navarralde eta Iturralde. Iturralde da elkarte kultural bat, hor daude aspaldiko lagun batzuk eta beraiek hasi ziren olako ideiekin. Ez daukate antolakuntzarako olako gaitasuna eta orduan horregatik egiten du. Beraiek ideiak aparatoa, orduan nolabaiteko amankomuneko proiektua da, ez? Baina gure artean bai. Eta aipatu egin duzu datorren astean, kongresua edo ekitaldi nagusiak izango direla, 19an eta 20an. Bai, oroar, ekitaldi hauek irikiak egin ditugu. Baina gero badago antolakuntzan aldetik hiri nagusia, 20an, larun bata, eta hor zentratuko gea, debate hontan, ponentziak eta maingurua eta hori ez. Eta horretarako izena eman behar da. Bestetan, etorri eta dena irikia da. Bisita gidatuak, esan dizut, bisita gidatuak egiteko baita ere izena eman behar da. Ez da ordaindu behar eta zer, doainik, baina talde bat antolatzeko jakin behar zu zenbat etorriko diren. Aukera dago Iruña jauregien ikuspuntotik ezagutzeko, oso gauza polita izango da, alde zarreko jauregi guztiak eta ze historia daukaten eta hori, baina, talde bat agertzen badira 200 persona ezin da. Abertzen bat izena ematen duten eta hori, eta izango da euskeraz eta erderaz, 16an, eta horretarako Navarralden izena eman eta punto nahikoa. Beste berriz, 20an, jardunaldi nagusia, eta hor izena eman behar da, inskripzioa 10 euro da, nahiko simbolikoa, baina nahi dugu jendea baita ere bere interesa, eta konsiente izan ordaindu behar dela, ez? Eta gero bazkaria dago, jende interesatuta baldin badago, izena eman eta hori Navarralden. Navarralden webgunean badago olako lehendabizeko banner baten klikatu eta hor dago informazio guztia, formularioa eta dena. Eta dagoeneko disfrutatu dezakegu erakusketaz. Hor dago, martxan, Zibikanen jarrita, badakigu jende asko hurbiltzen ari dela, gero berez lokala oso, jende asko ibiltzen da eta hori, eta, kriston arrakasta beraiek esan digute, jendea pasata komentarioak eta hori, eta, gauza xume bat, baina oso ikusgarria, ez dakit, 30-35 argazki, kuriosoak, badago bat alde zarreko, ez kartelarako erabili duguna, eta da alde zarra oso polita besteik gabe, ez denda bat, bere saskiak eta auta bestea, eta ikusten da langile bat eta guardia zibila eramaten duela. Esaten zu, lehendabiziko momentuan ez duzu ikusten, baina begiatzen duzunean, ze kurioso dan, estena
herriko estena bat, Bai. kuriosoa. Baina besteak, adibidez, argazki baten ikusten da globo batetik atera, eta segurazki, ze garai hartan dronik ez zegoen eta hori, eta ikusten da hiria bi zezen plazak zeudenean, bata botatzeko eta bestea egiten. Eta bilak ikusten dira eta ze aldaketa momentu hortan, ez? Eta nola aterako zuten bere momentu, ze ondo aterata, eta abioi batetik mohituta aterako zen, baina nahiko precisoa eta nahiko txukuna. Horregatik pensatzen dugu igual globo batetik. Osea, gauza kuriosoak, Bai. eta bestelakoak dira, estena desberdinak, dendak ere, denda kuriosoak garai baten, esan ziren farmazia, txokolateria eta hola, eta ze Iruñean bazagon nortasun propioa olako dendak izateko, gaur egun desagertzen dira, batzuk gelditzen dira, baina gehienak desagertu. Eta bueno, hori ikustea kuriosoa. Oso ekimen polita, Bai, polita bai, lana ematen du, baina oso interesante, eta Bai. ikusiko, momentuz daukaguna egin behar. Gero ondoriak atera bitu du, eta beste planak, baina momentuz nahiko agobiatuta gaude, gai honekin egin behar dugu, eta bertan gaude. Eta orduan, esan duzuna, bai apuntatzeko eta baita dena ikusteko informazio guztia aurkitzeko eta bar, Navarraldeko webgunera jo dezakegu. Bai, edo, azken finean baita ere, telefono hartu eta deitu, hori beti aukera da. Baina berez, webgunean dago informazio guztia, eta gu enkanta. Dena irekita, esatezut, deitu digute elkarte batetik, eta etorri. Eta orduan, etorkizunean agian pentsatzen beste zerbait egiteko edo ez dakit. Bueno, beti esan duguna ezagute geldirik orduan. Momentu honetan blokeatuta gaude. Ja, nahiko duzue. Oso trinkoa da, Bai. oso interesante, eta saltsan, esaten zut, egon ginen tuteran, eta jende asko parte hartu zuen, eta gaia oso sakona da, nik konturatzen, gu bagoa zela ideia batekin, baina bertako jendeak gauza asko dauka kontatzeko, eta zentzu hortan oso interesante da. Tokiz tokiko informazioa izugarria da. Horregatik, uste, eta asmatu dugula, gero ez dakit, lortuko dugun jendea ulertzea eta hori ez, baina gaia oso bizia, eta, dago momentu honetan pilpilean. Eta oso aberatsa, bai. Bai. Mila esker, Angel, gurekin gaur ere egoteagatik. Eskerrik asko zuei, holako aukera emateagatik. Beti egia esan, gu lan egiten dugu, baina hau zabaldu behar du eta laguntzen diguze.